Sakana, hurbil urrunean. Sakana ez da inoiz geldirik egon. Ateetatik kanpora gelditu gabe ari dira zaintzen gaituztenak. Leihoetatik barrura gelditu gabe ari dira zainduko gaituztenak. Sakana ez dago geldirik hurbil gaudelako urrunean. Sakana ez da geldirik geratuko ez duelako inor utzi iraganean. Zuendako, gure esker oneko hitzak. Gertatu direnekin gu zaintzeagatik. Gertatzen ari direnekin, inor bazterrean ez uzteagatik. Gertatzeko daudenekin, elkarri lagunduko diogula badakigu. Bestela bilduz elkarren ondora. Berrituz, arnasa bezala. Baden hizkuntza batean hitz eginez. Baden ibar batean biziz. Gaitzei zein zailtasunei aurre egiteko bidea elkar zaintzea baita. Sakanan bizitzeko eta lan egiteko elkarlanean jarraituko baitugu. Ez dugu inor bazterrean utziko. Hauxe da garena eta izan nahi duguna. Garena elikatuz, sakana bizia garelako. Sakana berdea dugulako helburu.